hor hainbat arlotan emakumea izateagatik nik uste dut beti egon behar garela erakusten, ez? Kapaz garela. Osea, gizon bati suposatu egiten zaio kapaz dela egiten duena egiteko, ez? Eta gu karga hori badugu, ez? Osea, beti demostratzen egon behar dugula, pues bueno, kapaz garela egiten duguna egiteko. Eta politikan marrinatzen dut hori, izango dala... Hori da, eredu hori lehen esan duguna, eredu maskulinoa da, zuk ez baduzu hitz egiten pertsaurrekoan idaukadan ahots zera honekin, nora noa inor konbentzitzen, ezaki nola esan, orduan ezin zara izan bazara oso indartsua eta ez dakit, beste itxura batekoa, orduan hor markatzen dira gauza batzuk, eredu nagusia dalako, markatuta dagoena gizonezkoena, esateko, orduan balore femeninoak noraino onartua dago zuk esaten dozuna, guk emakumeak, baditugu, dano gara berdina zentzu batean, eskubideen aldetik guztiok izan behar dugu berdinak, baina beste gauza bada, bagian gauza batzuetan ez garela berdinak. Orduan hori errebindikatu egin behar dugu ere, eta egiteko moduak, eta, orduan hori ez zaigu onartu, ez dakit nola esan, mundu honetan, mundu politikoan ez da onartu. Baina nik uste dut, hori hor dagoena da baloreena, baina nik uste dut aldaketa eman behar dela bi aldetatik. Osea, ze balore bultzatu behar diren pertsonengan, esan nahi dut, emakumeok esaten dugunean, emakumeok ditugula, ez dakite, gauzak egiteko bestera bat, edo beste baloreak, nik uste dut ere, balore guztiak niretzat daukate alde ona eta alde txama. Eta hartu beharko genituzke guztietatik alde onak. Bai emakumeok, bai gizonak, esate baterako, beti esaten da, emakumeok besteekiko kezka dugula, eta beti hori da, bai, baina kontua da, gu gure burua ere babestu behar dugula, orduan, zainketaren eta hori oso, bai, baina ez da hori gizonek ere egin behar dute, edo ausardia, niri batzuetan uste dut emakumeok ausartagoak izan beharko ginela, orduan. Edo igual bagara. Edo igual bagara, baina beste era batera. Orduan, aldatu behar da nik uste dut, hori, aldatu behar dira gauza asko, balore, baina askotan, orain gauzak aldatu dira, baina eredu maskulino eta femenino oraindik existitzen da. Eta beti ematen du, irten bidea dela, emakumeok eredu maskulino hartzea. Eta nik uste dut, biok apurtu behar dira, eta beste gauza bat sortzea, que segurazki ez da izango eredu bat, ze pentsatu beharko dugu, guztiok ezberdina garela, eta era ezberdina daukagu. Eta prentsaurreko batean ez da zergatik oiukatu behar, gaia hori teknologiarekin, badaude gauza batzu, egia da, emakume askorik, esaiola gustatzen publikoan hitz egitea, baina hori ikasten da, eta hori da egin behar dena, gauza pilo bat aldatu behar dira. Dena den hemen egin beharko zen orain, ari gara denbora guztian mugimendu feminista, emakumeen borrokak, eta orain jarri behar da, eta beste aldea, hau da, gizonezkoak, non daude historia guzti honetan, non daude 77. Hamarkada edo urte haietako gizonak, eta non daude gaurkoak, eta zer egin dute tarte horretan, eta zer jarrera dute feminismoaren aurrean, hori ere, gu gure amaten dugu, atera behar dugula, eta ez dakiz zer, eta nik hemen jarriko nituzke gizonak, eta galdetuko nieke, zuek zer egin dozue hori bultzatzeko edo aurrera egiteko, eta nik uste dut igual hitzaldiak beste modu batez hasi beharko ginateke planteatzen, gu hor jesarrita, eta hemen jesar daitezela hemen gizonak,
bota ezberdinetako gizonak, adin ezberdinetakoak, eta, bueno, galdetuko dugu, zuek zertan aldatzen dozue, zuen jarrera edo paso egiten dozue, edo zer iragina izan du zuengan, eta nik uste dut nahiko azalekoa ere, dala gizonek gizon mota guztitako gizonak, eskerrekoak eta abertzaleak ez direna, oso azalekoa dela benetan feminismoarekiko edo berdintasunarekiko atxikimendua. Gaur egun guztiok teorikoki onartzen dugu, gizonek ere bai, baina gero nun gelditzen dira gai hauek, zer egiten duzu emakumeak animatzeko eurak parte hartzen, ez dakit, gauza asko daude hor. Hori da. Gero, egun daitezke jerarkia gauten dira, baina jerarkia sort daitezkeenak talde horretan partidotaz aipatu duzue. Jerarkia nola daude, gizonezkoen eskutan. Nagusiki, zergatik. Eta gizon horiek firmatuko dituzte guztiak. Bai, feminismoaren alde guztiak. Teorian nola da. Zalea izaten da, egunerokoa, zalea diferentea izaten da, egunerokoa zer nolako bizimoda drama bakoitzak. Eta hor, noski, aldaketa horrena emakumea izan da, emakumea irten da etxetik kalera. Eta ez dira gizonezkoa zartu. Emakumea publifikatu da, emakumea irten da zea pribatutik kalera. Eta gero gauza hauetaz hitz egiteko ere, normalean emakumea gaude. Berriz ere, zuzarapen, beste bat egon da, baina esaten duzu, eta gai hau da. Ez baina, dinot, hori da kontua, zergaitik edo zergaitik ez datoz gizon gehiago gai honetaz hitz egitera. Ez hemen gizon, ez emakume. Ez hori da. Babestu kulturek edo, bizimoldean, babestu eta ere, komodo segitutzen dira, alako konsulatuteko da. Itxusia balitz, jokabide hori gaizki ikusia balego, seguru pausoak asko ere askarrako izan dugu. Baina, gizarteak moda, badauke hori, izonako lan jokatu behar du, exekutibo ona izan behar du, edo egile ona, eta bigarren zera familia eskutzea, edo etxik dut esentzia.